Bueno, holako egoeretan, bakizue, beti herriko edo gure auzokoen gauzak erosi behar ditugula. Zeke gure irina bilarokoa da, vale? Egingo duguna da, irin honekin bota apur bat bol batean, vale? Hola nahiko. Eta orain egingo duguna da, intzaurrak baditut txikituta, botako ditut, holantxe, vale? Orain zer egingo dugu, uretatik pasa. Holantxe. Zertarako egiten dut hau? Bueno, hauen egiten dugu orain irinatik pasako dugulako. Eta irinetik ez baldin dugu pasetan, gertatuko dana da, intxaur hauek jeitziko direla beraino. Eta orduen ez da bizkotxo osotik geldituko, bale? Orduen, holan, egingo dugu, ikusten duzue, ur horretan akendu, eta botako ditugu, holan, irinera. Bale? Hau holan itxi, irina mugitu, holantxe, ikusten duzue, holan danak, eta bukatzeko berriz ona. Eta holan ingo dugu. Bale? Azkenean, eta hori, soberan dagona. Holan izan da, ingo duguna da, bota gure bizkotxoa. Eta jarraituko dugu nastatzen. Oraingoan ez da osagaietan ez eman beste trikimailu bat erakutsiko dizuet. Bale? Orduan, hau dana nastu egiten dudanean beste trikimailu bat erakutsiko dizuet. Bale? Bueno, trikimailua zein da, badakizue, zapore gehiago egoteko edo izateko txokolatea edo osogintzan lan egiten duguna da, gatza eta bikarbonatoa. Zertarako, hemen dauz nastuta, bale? Erabiltzen da legameari laguntzeko gehiago igotzeko eta gatz puntu hori emoteko eta denboraldi luzeagoz txokolate zaporia izatea gure hagoa, bale? Orduan, holan egingo dugu eta nastuko dugu. Bale? Ikusten duzuenez, dana da oia masa bat izango balitzu modura, bale? Hau jarraituko dugu nastatzen. Eta egingo duguna orain, hau, ondo nastuta gero, ikusten duzuenez, dana masa bat dala, bale? Hartuko dugu eta botako dugu gure moldera. Bale? Lehenik eta behin, garbitu hau lan ondo, bale? Dana ordaindu duguta, bale? Dana barrure. Kolpetxo batzuk. Eta, listo. Horrengo hartuko dugu ontzia. Eta lagunduko dugu apurka-apurka katumiarekin. Vale. Orain, ja, hau dana barruan egonda, horrezako izango da, guzti hau batzea. Ez dakizu zelako usaina dauken, baina sinitzi dazue, kakaoren usaina da hola. Bale? Holan. Banatuko dugu, eta hurrengo pausua, badakizue, labara.